Mikel Arruabarrenak Kardaberak zementuan poesia liburua aurkeztu du Donostian. Idazle Hondarribiarrak azkenengo 2 urtetan idatzi dituen poemak bildu ditu bere bigarren lan honetan. Izenburuak erreferentzia egiten die zenbait zementuan, espaloi bazterretan, errepidean azten diren lore horiei. Askotan ez gara konturatu egiten hor daudela eta moztu egiten ditugu edo kasurik ez egin. Lekuz kanpo dirudite, baina hor jarraitzen dute temati azten, ez? Zibilizazioaren kontra bezala eta liburuan behin baina gehiagotan azaltzen den irudia denez, hala izendatu nuen lan. Liburua osatuta dago gai desberdinetako poemez, baina egia da natura nahiko presente dagoela, beti zementuarekin edo gizartearekin kontraste horretan. Liburuko atal bat nire jaioterria den Hondarribin zentratuta dago. Bigarren atalak, mekanika eta uinak izendatu dut, da fisikako graduko ikasgai bat, eta bai, poema sozialagoak dira, baina konturatu nintzen badagoela zientziaren erreferentziaz josita dagoela atala, eta badago begirada zientifiko bat neurri batean, poemak osatzerako orduan, eta hor aurki daitezke, kritika sozial apur bat egiten duten poemak, teknologiari buruzkoak, atal luzeena da eta gai asko dauzka, baina esan bezala badago begirada hori. Eta azkeneko atala, paisaia preapokaliptikoak, osatuta dago poema pixka bat apokaliptikoago ez, edo gizartearen amaiera edo munduaren kolapsoa irudikatzen dutenak. Hasiera batean nahiko amorrua pixka bat ageri den arren edo apatia bukaera aldera irekitzen da itxaropenera, atalau, eta hori bukaera aldean liburua pixka bat argitzen du, argitasun puntu bat ematen dio liburuari. Honen ikasketaz fizikaria naiz, egian ez da ohikoena poesian edo literaturan zientzialariak aurkitzea, baina egia da funtsean badago paralelismo bat bi disiplinen artean nire ustez, azken finean poesia edo zientzia bai munduari begiratzeko modu bat baitira, mundua gobernatzen duten legeak edo azpian askotan ikusten ez ditugun indar horiek deszifratzeko bilaketa bat. Eta uste dut gainera, Inigo Astizen aipu bat dago bigarren atalean, ideia hau oso ondo islatzen duena, argituko dut, esaten didate gauzak ez nahasteko, gauza batek ez duela loturarik bestearekin, eta nik aldiz lotuta ikusten dutena lurpeko korronte ikusezinen bidez. Uste dut hor egin daitekela paralelismo bat zientzia eta literaturaren artean, ez? Behaketa edo pentsamendu ariketa bat da, askotan oso nabaria ez den zerbait deszifratze aldera edo deszifratze saiatze aldera, ze askotan ez dugu lortzen.